Senideok, aitor ditzagun mintasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakikula jaiko guztiz hausua, eta gure pekatuak bakarrik eraman gatzala betiko bizitzara. Egin ezagun odoitu, isur ezazun jauna, gure bihotzetan zure grazia, eta ingenduak esanik, zure seme Jesu Kristo gizon egin dela jakin bedunoi, iguzu haren ekarri eta guruntzearen bidez, iritsi gaitezela piztueraren ospera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizitzeka, gizaldi eta gizaldietan. Mikeas profetaren burutik, onera mintzoa jauna, zu Efratako Belen, Judako herrixetan txiki hori, zuregatik jaioko da Israelgo agintaria, aspaldikoa da haren sortzea, beti ezko egunetakoa. Horregatik utzi egingo ditu jaunak, amak aurre egin dezakete. Orduan, haren senide ondarrak Israelko semeetara itzuliko dira. Zutituko da eta jaunaren indarrez larratuko ditu. Jaunaren bere jaunkoaren izen handiz, lasai biziko dira, hauti agertuko baita lurraren mugetaraino. Eta gure izango da gure bakea. Jaunak esana. Abendu aldiko, laugarren,
modu bakarra zen pertsonalki egotea. Eta jakina, egia da beti pertsonalki egotea dela hoberena eta modurik esan genezake benetakoena. Baino, garai hartan beste ez komunikabideak ere ez ziren oso onak eta seguru asko oso gutxitan elkar ikusiko zuten. Maria eta Isabelek akaso urtek eraman zituzten elkarrekin egon gabe. Txutxikita bai, parienteak ziren, musul, elkarrekin azitakoak akaso, baino urtek eraman zituzten elkarren berri izan gabe. Horregatik, Gabriel ingenuak Mariari esan zionarik aurrun zegoela, Isabel, berak sentiun hartu zuen harengana joateko erabakia. Eta pentsatu dugu, hura poza hartuko zuena Isabelek. Ama Virginiaren presentzia, Ama Virginiaren gertutasuna, guretzako horren gauza bikaina da bezala, maitagarria da bezala, pentsatu dugu, garai hartako jendeentzako are handiagoa izango zela. Ama Virginiak transmititu behar zuen izugarrizko poza, izugarrizko edartasunen inguruan halako indar berezia bezala. Horregatik aiatu zelarik poza handia zuen Isabelek, baita bere barnean bataiatzaileak ere jauzi egin zuela esaten dugu evangelioak. Halako momentu ederra izan zen. Eta bertan sortu ziren zerbait otoitz, garrantzi handia daukatenak. Alde batetik, Magnificat otoitza, orduen liturgia ezatzen dugu atxalde egiten duguna, mundu osoan Magnificat hori Magnificat esandakoa. Baita ere, otxea Maria ere, honen inguruan sortu dago. Horregatik oso momentu berezia izan zen. Mariaren eta Isabelen elkartu zirelarik halako momentu zoragarria izan zen, segur asko bien bihotzak pozez bete zituena. Eta nola baitere horrek gogorazten dugu gero Jesusen jaiotza eta Jesus ikustea are gauza ederragoa izango zela. Horregatik, gure abendualdiko ibilaldi honetan, azken txanpa honetan, gogoan hartzen dugu momentu ederra. Guk ere eskatuz hoxe senti ezaguna, Jesusekin topo egiten dugun aldiro. Bai, erdakoren estea, bere jaiotza ospatuko dugunean, baita ere, elkarrekin erreztatzera, elkartzeranean, bere esan dugu, bi edo gehiago, bere izenean elkartzen zeratenean, ni ere zuekin egongo naiz. Baita ere, premian dagoen norbaiti laguntzen diogunean, pentsatzen dugu, Jesusek esandakoa, hauetako txiki bati egiten diozuena, niri egiten didazuen. Horregatik Jesus oso momentu ezberdinetan hartu dezakegu. Bere hitza entzunda, liburu santuetan, baita ere, orazioaren bidez, sakramentuetan, momentu askotan topo egin dezakegu Jesusekin. Datorren astea eta eguberriako osoa oso garai berezien horretarako. Guk Jesusekarako dugun maitasun hori eta fede hori areagotzeko eta berak eskatu bezala, hoxe baita bere agindurik nagusiena elkar gero eta gehiago maitatzeko berak erakutsi zigun bezala.
zure aldareak jarri ditugun eskaintzak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jaun zuekin gora bihotzak eskerrak jagoiko gure jaunari egokia bai eta zuzen hona eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jagoiko guztidun betieneko hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez beraldegu profeta guztiek aintzinatik adierazia ama Virginiak maitasun xamurrez sabeleren ekarria Joanek etortzekoa zela esana baita etorria zela ere erakutsia berari eskertuko zezanik da eguberri misteriorako prestatzen otoitzean erne aurkitu izan eta bere gorespetan alai horregatik aingelu eta goien geruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari horatzarde hau beti eta beti abesten dugu. Kanta dezago aingeluekin zeruko kanta elena santua santo santua zera jangoiko gure jaunonena zerotan urrak goresten dute goresten zure ahalmena osana zuri zero goietan osana da gorapena deikatua orain ta beti guregana datorrena osana zure zero goietan osana da gorapena deikatua orain ta beti guregana datorrena Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hogitako hauek zure espiritu gaixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoala, hogitatu eta eskerrak eta bezaditu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik, hau ere gorputza da, zuentzat eman duena. Afalondo berdi organizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok kontatik, hau ere horaren kanizatetan, itundari eta betikoaren nola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau bere egarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biztiaren ogia eta xabamenaren kaniza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu behituzulako, eta barik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egizan, eraman
eta jagoiko alduz egun hori Espiritu Santuarekin batean, ospek aintza guztiak gizati eta gizati guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsi eta jarraitu